Bermeoko Goiko plazan, Pan sobre Ruedas Food Truck Market ekimenarekin gozatzeko aukera izango da asteburu honetan, uztailaren 6an, 7an eta 8an hain zuzen ere. Ekimen gastronomiko honen bitartez, hainbat motatako janariak eskainiko dituzten, 9 ibilgailu taberna batuko dira Bermeon. Eta horrez gain, umentzako ekintzak, musika zuzenean, kontzertuak eta bestelakoak egongo dira giro paregabea sortuz Alde Zaharrean. Ekimen hori, Kobanek antolatzen du, Bermeoko udalaren laguntzarekin. Antolatzaileek azaldu dutenez, asteburu honetan, Alde Zaharrera bertaratzen diren guztiek askotako jatekoak dastatzeko aukera izango dute. Besteak beste, hamburguesak, hotdog, pasta, mexikarrietekoa, bokatak, pizzak eta krep gozo eta gaziak. Pan sobre Ruedas ekimena, ostiralean arratsaldeko 7etan hasiko da eta gaueko 11:30 arte egongo da irekita. Larunbatean, uztailaren 7an, ekimenarekin eguerdiko ordu batetatik gaueko 11:30 arte gozatzeko aukera izango da. Igandean, uztailaren 8an, ordu batean hasiko da eta arratsaldeko 7:30etan bukatu. Ostiralean, uztailaren 6an, arratsaldeko 7:30etan Indian Feathers taldearen musika zuzena entzuteko aukera ere izango da. Eta gaueko 10etan, zikakustikak, Lasalbek babestutako kontzertua eskainiko du Goiko plazan. Uztailaren 7an larunbatean, eguerdiko ordu batetatik arratsaldeko 3etara bitartean umentzeko ekimenak egongo dira. Eta arratsaldeko 6etatik 8etara Music Lab ekimena. Helduek, mago baten ikuskizunarekin ondo pasatzeko aukera izango dute 6etan, eta 8:30etatik aurrera musika zuzenean izango da, Marta Urionaren eskutik. Gaueko 10etan, Lasalbek babestutako kontzertua izango da, Cheaters Trio Country Band taldearen hain zuzen ere. Igandean, eguerdiko ordu batean, umentzeko jolasak izango dira Goiko plazan, eta arratsaldeko 5etatik aurrera Music Lab ekimena izango da. 6etan Eleire musika zuzenean entzuteko aukera egongo da, eta 6:30etan umeentzako mago baten ikuskizuna eskainiko da. Beraz, adin guztietarako egitarau zabala eskainiko du Pan sobre Ruedas ekimenak asteburu honetan Bermeoko Alde Zaharrean.